Haurren obesitateak kasu guztien 5%an bakarrik du kausa genetikoa, gainerako kasuetan elikadura desegokia izaten da eragilea. Hala, haur eta gaztetxoen artean elikadura osasungarria sustatzeko informazio kanpaina jarriko du abian osasun sailak. 3 urte barru, Euskadiko haur eta gaztetxoen 100% egunero jan ditzatela fruta eta barazkiak, horixe helburua. Nire etxean bai jaten du pina, meloia pilo bat. Elikagai ez osasungarriei zergakigo, eta elikagai osasungarriak konsumitzeko pizgarriak jartzea ere proposatuko du Nekane Murgaren sailak. Eta gaztetxoek ordenagailuarekin edo mugikorrarekin ordu luzeak egiten dituztelako. Bideojokuan, tabletekin eta ez dute kirolarik egiten. Jarduera fisikoa ere sustatu, horretarako kiroldegietan deskontuak ere aurreikusten dira. Haur obesitateak helduaroan obeso izateko eta gaixotasun kardiobaskularrak pairatzeko arriskua gehitzen du, eta hortaz, hiltzeko arriskua.